erosi duzula? ABC Sofasen, Iratxe Tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 50% deskontuarekin. Martxoa, koltsoiaren hilabetea. Aprobetxatu koltsoneria Gorritxoren eskaintza. Koltsoiona ezinbestekoa baita zure atsedenerako. Produkturik aurreratuenak eta markarik hoberenak. Koltsoneria Gorritxoren 2 saltokietan, Tafalla 26 bis eta Tuterako Benjamin 8. Bizi atsedena. Colchonería Gorritxo, vive el descanso. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. Txantreako Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Apirilaren 29an ostirala gaueko 9:30 bertso afaria Aitor Mendiluze eta Beñat Gaztelu Mendirekin izen ematea 699-612-124 telefono zenbakian. Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. 1, 2, 3, 4. Metropoli forala, Euskal Herria irratian. Egun honen zule, goizeko 9 eta 5 minutu dira, Euskal Herria irratia zurekin apirilak 19 ditu, asteartea, ederra gainera, garbia, urdina, Metropoli forala 11 arte eta gaur goizean gainera mendian gora eginen dugu. Ezkaba mendia eta Iruñerria sarritan elkarri bizkar emanda bizi direnak, mendi hori inguratzen duten udalak eta Iruñerriko mankomunitatea elkarlanean ari dira, proiektu berezia dute eskuartean Ezkaba parkea sortzeko, mendia garbitu, ibilbide bereziak zabaldu eta naturgune berezia sortzeko bertan lan horietan ari dira. Aritza Iesa Iruñerriko mankomunitateko lehendakariak emanen dizkigu xehetasunak 9:30 aurrera. Gehiago ere Gorkaizko Gora Iruñea ekimeneko kidearekin San Ferminei buruz, San Ferminen jai ereduaz eta festarako egin dituzten proposamenez mintzatuko gara. Musikari ere tarte berezia gaur, Orfeoiko zuzendari Igor Ijurraren eskutik Luis González trompeta jozailaren ibilbidea eta lanak ezagutuko ditugu. Eta iritziaren tartean bi izen propio, Gorka Berezi hartua eta Aingeru Epaltza. euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4. Metropoli forala. Egunon, Juan Cruz Lakasta. Egunon, Peio Arginarena, egunon, Metropoli foraldarrok eta egunon Igor Eskudero, ari, Eskudero teknikari. Egunon, emetxe nago. Zer gertatu zegu bioi? Lapsus bat izan da. Niri, goizosoan ilusiorik handiena egiten didan hau da, zu agurtu alizatea, hemen zuzenean. Eta gainera gaur, besapean albiste hon bat dakart zuretzako, eta euskaltzale eta euskaldun guziontzako, nik uste dut ospatzeko modukoa dela, behingoz ezagutu ditugu Iruñeko aurreskolen familien artean egindako inkestaren emaitzak eta horiek empirikoki probatzen dute inolako inposizioarik ez dela. Izan ere, senideen 27,7% egin dute euskara duten ereduen alde, euskara hutsezkoaren alde edo euskara eta ingelesa uztartzen dituen ereduaren alde, eta Iruñeko udalaren eskaintza 24% besterik ez da, plazen 24% besterik ez du eskaintzen euskaraz. Hori horrela nekez mintza daiteke inposizioaz Iruñeko aurre eskola publikoetan. Eta honek, zer pentsa ematen dit, ez da? Irudipena daukat, ez diegula ematen behar bezalako garrantzia alor honetan egiten ari diren
urratxe horiei guziei. Aurreskolena oso garrantzitsua iruditzen zait, 30 urte daramagu Iruñean euskaldunok halako bazterkeria pairatzen, baina aurrera pauso gehiago egin dira. Konparaziora, aurten lehendabizikoz Nafarroa osoan eskaini da izena, aurreskuntzari doakionez, izena D ereduan emateko aukera. Aurrera pauso historikoa da, urratzen du Nafarroako euskararen legearen arresi nazkagarri hori, edo ez dakit, ni oso kezkatuta nintzen Iruñerriko aurre euskaldunek ez zutelako sozializazio eredu euskaldunik, ezta? Ikusentzunezkoen bitartez ez zitzaizkielako iristen, eta EITB egun Iruñerrian, ETB bat eta ETB 3 zehatzago esan da, euskaraz ikusten ditugu lurreko telebista digitalaren bitartez, eta beraz modu kalitatezkoan simbolikoa izan daiteke Euskal Herria Irratiaren lizentziarena, baina bere garrantzia badu, edo hezkuntzara itzuliz, ezta? Hor sarrigurenen urtu nahi zuten D eredua pai programaren bitartez, eta bueno, lortu da horri buelta ematea ikastetxeak bananduz, ezta? Bueno, ez dakit niri garrantzia handiko gauzak iruditzen zaizkit, aurrera pauso garrantzitsuak, eta ez dakit behar bezala ospatzen ari garen eta gozatzen ari garen gehiago nahi ditugu, jakina. Euskarazko komunikabidei dagokienez, konparaziora, diru laguntzak ez dira prezeski eskuzabalak, edo euskaltegien alorrean, edo euskarazko elkarteen alorrean, baina aurrera pauso asko dira, oso denbora gutxian, lehorte edo basamortuan zehar egindako zeharkaldi ikaragarri luz eta gogor batetik gentozen, eta gero nik uste dut oso unean uneko irakurketetan tematzen eta itxutzen garela, kojunturazko irakurketetan, eta ez dugula pixkate bista altxatzen eta begirada panoramiko bat egiten ikusteko ze aurrera pauso garrantzitsuak egiten ari diren eta gainera gizartearen erantzuna zein den. Arestian esan dugu, errepikatuko dugu, aurreskoletan inkesta egin dute, familien 37.7 egiten dute euskararen alde, beraz bistan da nork egiten zuen inposizioa, eskaintza inez 10%, eta nork konpondu duen ein batean 24 eskainiz, eta urrats gehiago egin beharko dira alor honetan ere. 9 eta 10 zesarrera luzea gaur, ez? Argita garri bigeratu da, Nik gogoa daukat horrelakoak nabarmentzeko. Bueno, ederki, bada espazara lokartu, Igor Eskudero, Arrenotoi eta Favorez, Igor Pertsianar. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Foru prentsa gaur hezkuntza kontuekin zabaldu du. Diario de Notiziasek lauzuta bera, ingelesezko irakasle plazak atera alizateko aldaketa eskatu du Mendozak Madrilen. Orain arte ingelesaren ezarpenarekin arrunt sentibera izan bada ere, Diario de Navarrak azalean ez dakar albiste honen aipamenik, arrastorik ere ez. Mendozak Espainiako hezkuntza ministroarekin izandako bilerari beste kirten batetik heldu baitio Kordobiako egunkariak. Nafarroa desmarkatu da eta ez du eginen LOMCek agintzen duen lehen hezkuntza amaierako ebaluazioa. Euskal Herri osoa manatzen dituzten bi egunkariek Eusko Jaurlaritzara begira zabaldu dute. Berriaren azala ezkereskuin hartzen duen goiburua. Sindikatuak lan harremanetatik atuztea aurpegiratu diote Confebaski. Gara, PPK eta laukoak immigrazioari buruzko topikoak eta beldurrak darabiltzate. Kontua da Alderdi Popularreko de Andresek dioela, 5 urtean gaztelania edo euskara ikasten ez duten etorkinek gizarteratze renta galdu beharko luketela, eta bestalde EH Bilduk salatu du Eusko Jaurlaritzaren irekia webuneko inkesta batean galdetu dutela ea langabezian geratzen diren etorkinak kanporatu beharko lituzketen. Azaleko irudiei dagokienez, egunkari guziek Amerikari egin diote so, foru prentsan, Ekuadorreko lurrikararen ondorio birrintzaileak ikusgai. Euskal Herri osoa manatzen dituzten bi egunkarietan aldiz, Brasilgo irudiak ikusi ditugu, hango parlamentuak Dilma Rousseff presidenteari epaiketa politiko hasteko urratsa egin duela eta. Lehen horri aldeetako bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa, berria, 10 gurasotik 4 euskarazko aurreskola nahiko luke Iruñean. Diario de Notiziasek azaleko goiburuan dakar, antzeko goiburu bat dakarra azalean, zutabe batera, atentzioa eman digu Diario de Navarrak aurrematrikulazio datuekin erabili duen ikuspegia. Gaztelera eta ingelesa uztartzen dituen ereduaren eskaera handia aurre eskoletan,
euskarazko ereduaren zein euskara eta ingelesa uztartzen dituen ereduaren eskaera handiaren aipamenik ez. Gara amaitzeko, irailean egin lezakete Donostian zezenketei buruzko galdeketa. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta mairu eguneko argazkiaren tenorea. Gaur irudi hori belarriratuko digu Elisabete Garmendia andere txita agurgarriak. Beraz, Elisabete, agurterdi eta nahi duzunean aurrera. Egunon, antzematen da argazkia artxibokoa dela. Neguko arroparekin ageri dira lehen hilaretako aurrak eta anatzean dauden helduak. Txikienek euskaraz hitza osatzen dute letraz letrako kartelekin. Oinaren arabera, argazkia otsailekoa da, Iruñean ospatutako euskarazko aurreskolen aldeko festakoa. Balio izan zuen zerbaitetarako. Datorren ikasturtetik aurrera, 2 aurreskola gehiago arituko dira euskaraz Iruñean, eta horrela, aurreskoletan orain dauden 164 tokiak ondotxo bikoiztuko dira. Eta hala ere, ez da beteko dagoen eskaera. Izan ere, udalak egindako inkestaren arabera, aurrematrikulazioa burutu duten familien ia 38ak euskarazko ereduen alde egin du. Aurretik kontrako kanpaina egina omen zegoen. 2300 sinadura orain emango den urratsaren kontra, alegia, 2 eskola euskarazko hezkuntza pasatzearen kontra. Horraino, tira, baina xehetasunak harri eta zur utzi gaitu. Sinadura hoietatik 98 Nafarroatik kanpora bildutakoak omen ziren eta nortasun agiririk gabekoak. Paperik gabeko paperaren indarra. Hala da, Elisabete Garmendia estimatua dago besarka handi bat, ongi bizi. Gaur 8 arte guk aurrera segituko dugu, Metropoli Foraleko karriketan zehar, lankide baten eskutik paseoan. Mikel Bujanda, egunon? Bai, zuiele. Albiste agendan zer dakusagu? Bueno, bestelako inkesta, bosketa baten emaitza ezautu behar dugu gaur. 2016ko San Ferminak zein kartel zin afitxek iragarri behar ote duen. Apusturik eginen dugu? Bueno, nik egia esan behar dizut, eta gehien interesatzen zedana da partizipazioak ze portzentajea hartu. Parte hartzea zenbatekoa dira. Claro, hori izaten da ez. Eta gero aztertu, ze desproportzioa dagoen kazetariok gaiari ematen dizkiogun bueltak, eta hiritarrek gai honetaz duen desinteresia absolutoren artean. Bueno, badago horrelako ritual bat, ez? Urbiltzen gaituna San Fermietara eta jendea badu ere interesa. Eta gero ikusten badituzu bisitak, gure webgunean, eta bestelako webguneetan, 8 balizko kartelak, edo, 8 finalistak ezagutarazen dituztelarik oso kopuru altua izate dute. Besteri da gero jendeak aktiboki parte hartzen duen bozketa, baina interes gutxieneko bat antza badute. Bueno. Hoi esanik, eguardian ez dautuko dugu, Joseba Siron alkatia eta Maider Beloki izanen dira bertan, da hoi udaletxean. Eguerdiko 12tan, txupina zoren orduan. Bai, figuratiboek irabazi hoi dute, horze, erraldoienak irabaziko du baliteke ez. Nahiko, gero, esatez duten osongi zijoala bozketetan, San Ferminen irudia entzierroaren ibilbidearekin uztartzen duena. Oso interesgarri hori guzia, partizipazio porzentajea ez 105% gainetik. Ez, urtik beiti seguro, zalantza izpiri gabe. Bueno, horixe, eta geho bestetik nun dago Wally, garai baten egiten genuen jolasa. Uxoe Barkos gaur... Non dago Patxi, zen gurea. Bai, baitane. Plazan egiten zuten. Eta hortaz hitzein behar dugu, piztu beharko genuke konkurs hori. Nun dago Patxi, nun dago, nik uste arrakasta eukiko lukela, afitxen bozketak baino gehiago. Uxoe Barkosek gaur San Juan de Dios Hospital berrian, inaugurazio ekitaldia eguerdian. Eta arratsaldean aldiz Uxoe Barkos bera aldamenean Jose Luis Mendoza hezkuntza kontselaria duela Unibertsitate Publikoan, doktore jaun andereen investidura zeremonian, gaurko hori atxaldean izan eta 6etan.
Bueno, hoiek alde batetik, baina bestetik, hemen ere, nun dago Patxi, nun dago Miguel, Laparra, gaur Lizarra aldera, eta Lizarra eta inguru horretako alkate jaun eta anderekin bilkura, gai sozialen, gizartegintzako, gaien inguruan bilkura. Eta Lizarran dabilena, dagoeneko, parlamentuko osasun batzordeko jendia. Jaun andere parlamentarioak lehendabizi Lizarran horko osasun mentaleko zentroan eta gero Lodosara bisita. Nun dago Maria Jose Beamont anderea, gaur bilkura eta agerraldia justizia Nafarroko epaitegi goreneko buruarekin Joaquin Galbe jaunarekin deliktoren biktima direnen arretarako bulego haren presentazioa, zerbitzu horren aurkezpena. Bestelakoak errenta kanpainan gaude, errentaren gaineko zerga ordaindu beharreko garaian gaude, eta hemen urte oroko puntua. Erakunde sozialen plataformatik, alegia, noren alde, hor Elizaren, ala bestelako gizarte taldentzako dirua nori eman, entidade sozialek gaur euren mezua zabalduko digute. Parlamentuan gaur izan behar diren saioen artetik bat bedesiki deigarri, edabidei doakigu, guri ere bai, egin batean. Hor proposamen bada okerrezpanago alderdi sozialistak daramana eta horrek diona da publizitate instituzionalerako partida izan dedila banatua modu orekatu eta garden batean. Kriterioak hortaz objektibatzeko eskaera hor planteatuko dena. Eta, bueno, geho Nilsaren ingurukoak baitere, aurtengo plan, legislatura, legegintzaldirako plana zein den, Nilsa, soziade publikoari doakionez. Atxaldean parlamentuan, operaren adiskiden elkartea, agau delakoa eta diru laguntza oparo xamarrak izaten zituzten lehen operako launek oparotasun hori amaitu da, operaren adiskiden dako, pues hor parlamentuan planteatuko dute zein egoeratan gelditzen diren laguntzak murriztu ezkero. Eta gero bestelakoetan udalaren kontu batekin hasi, eta bukatu ez dugu bukatuko, baina urrengoa Etxabakoitzen gaur auzo horretako foroa, eta behaz Etxabakoitzen zinegotzi eta bertako bizi lagunen arteko bilkura. Eta, beste gehiago ere badago, sakanako ibilaldia, ibilaldi, sekulako ibilaldi puske izaten da, sakanan oin apirilaren azken, oin zalantza dukat, azken laru bat, azken igandean note den, baina aurki etorriko dena da, eta behaz sakanan, sakana inguruan diren mendi guzietatik, bai aralartik eta geho berien aldera igota, jetxe-jetxe igota, hortik ibiltzen dira. Bi ibilaldi bat superluzia eta bestea motza esaten diotena, baina hori ele luze xamarra. Eta horren aurkezpena egin behar dute. Arratsalderako geure proposamenetan Gerardo Mungiak esan aldizuego lehena gotikan, liburu baten aurkezpena egin behar. Ezaguna egiten, ustelo eta maika bider besterik zula errepikatu. Arratseko 8etan da, zaldiko maldikon, eta jonki baten tragedia, pastoral moduan eginiko koplak eta kantak eta hor garai baten da jarautaldean drogeik eta eragindako kaltiak eta hortxe jasoak eta daude. Ez da bakarrik erunen Mikel Taberna, Kapi eta Patxi de Vicente dira hor presentazio horretan lagun izatekoak. Eta geho musika, Sibelius, ipar Europatik karritako musika, baina horrekin batera Chopin eta Beethoven Euskadiko Orkestrak egin behar duen kontzertua da, gaur arratsalderako eta baluarten izanen dari. Estimatua dago Mikel, gu kale gorrira eginen dugu salto, beti bezala sareri gabe, hau da, gidoirik gabe. Kalera, kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Ainhoa Juaniz, zirko artista, egunon? Egunon. Zemoz daramago lesioa. Erabat ongi ez nago oraindik, Erabat ongi ez zaude oraindik. Ez, baina, burutik zuta biok ezkabiltza ongi inoiz, burutik. Ja. Baina gero, fisikoki bazenituen arazoak, ez? Bai, eta ez nago erabat ongi. Elerokoa jitsi zitzaidan eta hobetu nintzen nahiko. Egun horretan egon nintzen
dena irukoiztu zitzaidan, egun horretan bertan. Salto mortala ere bai. Baina gero, pues hobe dena, zonalde horretan zenez, pues dena relajatu zen pixka bat, eta hobe nago. Baina, bueno, jazta, jazta. Miseriak, gauza bat esan behar dizut. Baina aurretik, orduan, hilekoarekin, halako minak eta hobetu egiten dira, nik ez painekien? A ber, kontua da askotan, ez dugu pentsatzen, baina ovulazioan eta dena puzten zaigu batzutan, dena, eta zonalde hori da begiratzen bat gauza dagoen hor erdian eta tartean. Orduan, askotan hori bera izaten da, ovulazio fuerte bat, eta horrengatik ere, puzten zizkizu beste zera organo batzuk. Odol asko dijoa inguru horretara, eta kaso horrek hobekuntza dakar, segun nun daukazun mina. Odola erortzen da ere hilerokoarekin, ikuste dut ovulazioarekin ez dagoela odol jario handirik. Ovulazioa da, 15 egun lehenago. Ovulazioa esan dut? Baina, ovarioa esan nahi nuen, barkatu. Justo, paper batzuk pasaizkit. Ovarioak bai puztu egiten dira, ez? Bai, hori da. Horretara ninduan. Pasaizkiate paper batzuk, justo esatera ninduan, eta despistatu naiz. Pues bueno, ez dutzen dira gainerako zerak, eta bai, nire askotan gertatu zaite. Mini izatean baiten, eta gero adibidez, Ipurdian, lagunak ditugunok. Hortxe utzi. Zergatik, orain jazi garela. Ez, bai, baina ez du gehiago zehaztuko. Zuen, barkatu, digresio bat. Antza, diario de... Nafarroan eskela gehien saltzen dituen egunkariko marrazkilariak, azken horri aldean bere zintak argikaratzen duenak, antzeko laguntxoak ditu. Izan ere, behin... oso zinta polita egin zuen San Ferminen atarian, bazaitu, uztailaren 4an edo 5ean, ez da noiz izan entzen, marraztu zituen laguntxo horiek bere Ipurdian San Fermin oiukatzen. Pues nire lenguzinak aurkitu du emotikonoa. Aizu, guk izegiten dugu pila bat emotikonoen bidez. Bai. Eta, pues, uste badugu ez dakigula zein esaten dugu, bueno, hau hemendik aurrera izango da. Honen emotikonoa. Bueno, badaude oso aproposak, egia, pixkate, ez? Bada bat gorria, gorri granatea, bezala, badauzkanak alako hileak, hola, inguruan, eta hori berak, Jobanak erabaki du hori izango dela, horrela. Entzuten hariko balitz, Jobanari besarka handi bat. Batzutan entzuten du. Artista hutsa. Ez dut ezagutzen, dio, baina utaketa hau eginda. Oso, guretzat oso importante dira emotikonoak, hau da benetan hartzeko egun batean lasai, emotikonoen kontua, eta monografiko bat egin behar dugu. Nola hitz egiten dugun horren bidez. Baina orain agurtu nahi dut ez. Eskertu nahi diot Peiori. Bai. Gure Peio. Peio Arginarenari. Eta gure Peio. Bakizu zer egiten didan, astelenero, super jatorra eta super majo. Nik ikusten dut eta esaten dut. Ostia, ikusten dut bere WhatsAppa eta esaten dut. Ostia, bihar irratia. Zenit, zeu badakizu beti pasatzen dudala gaizki irratia jaso baino lehen. Baina, gero zongi pasatzeu zantenan, ez? Oso gustora. Bueno, badakizu zer egiten didan, egun batean apuntatuko ditut eta botako dizkizuet denak jarraian. Egunero jartzen dit kanta baten zati bat biezaldi. Segurazki de guztiei esango die, edo egingo die, zu bezala. Baina, Peio Arginarena da, ala Jon Maia. Peio Arginarena da, niretzat oso divertigarria da, Peio. Ez, bai, oso divertigarria da, eta produktorerik onena, baina kontua da, Arnaldo Tegiren ongi etorri ekitaldian Belodromoan, Jon Maiak osatu zuela alako poema luze bat kantazatiekin. Son tus perjúmenes mujer. Perjúmenes mujer eta lakoak, edo izan daiteke. Zer musika kultur zabala daukan. Azken boladan ari da, pop espainolaren, zakit laro gehi, karo, bera da oso aditua horretan. Peio Arginarena y los de Palakagüina, ez? Bueno, la Palakagüina nik uste dut ere nuiz bet jarri, euskaraz batzutan ere. Son tus perjúmenes mujer, Carlos Mejía Godoy eta los de la Palakagüina baiena zen. Horregatik esan dut. Zuen nik zuzenean Mexikon, joe.
Bai, hori, pues, begira, esan nahi nion, ez beti izaten dut. Merezidu. Aste arte batean egin beharko, pues posten nau, igual ibiltzen ez, ordu horietan ibiltzen ez, pues zerbait egiten beti astelenetan, eta parra egiten dut, eta hori azken bolada honetan nik erantzuten diot ere beste kanta batekin. Oroitzen zara, zein izan zen azkena? Gauen diez. No me mires, déjalo ya. Izan daiteke. Orain txepa izan daiteke zure WhatsAppa Peio eta Bion arteko solasaldia daukat hemen, eskuartean sakelekoa utzi baitit Peiok. No me mires. Igo. Igo, Euskal Herria Irratia, ea, ez hau ez dugu irakurriko. Elurrak joan direnean mendien artean negua joan data. Zoaz, berakoak batzuk dira, edo gora, denak dira. Y es que me paso el día de juerga toda la noche sin descansar. Hau, kanta tzarra. En la arena he dejado mi barca. Esan duzu popa, zela, ¿ez? Señor, me has mirado, Peio Arguiñarena, me has mirado los ojos. Azken egunekoak uste dut zirela Espainiako popako... Baina, ez dakit igual nahaztu. Ai, ze polita hau. Eres tú, como el agua de mi fuente. Ikaragarria. Eres tú. Tengo ahí un gargajillo. Amaia baino bea zara, Orain, nola ditzen dira hauek? Garai batean mozedades, baina orain... El consorcio, izan daiteke, ez da? El consorcio. Konklusión. Oso tipo hona da gauza askotan Peio Arguiñarena, baina besteak beste produkzioan, bai, produktore puska daukagu, eta Euskal Herria Irratiak duen kolaboratzaile komunitate zabal horren, altxorro horren erantzule nagusietako bat Peio da, bai. Hombre, a ber, zuk egun batean, aste arteren batean igual esan diote, izu ezin izango dut eta jartzen dit. No me jodas, 5 minutiko. Ezin izango dut agian, ikusiko, no me jodas, 5 minutiko. Erantzun hona da, horrelakoetan ere oso hona da. Bai. Oso pasada, nik beti ez deitzen didanean kontratoa berritzeko. Bai. Beti izaten diot ezetz, eta beti konbentzitzen. Baina ez esan hori oso triste utzi nauzu. Ainhoa Juaniz. Baina da, ni gustora nago gero momentu honetan, baina niretzat, es como... Bai, ze, karo, prestatu behar izaten dugu gidoia. Ez dugula prestatzen. Ez dut prestatzen, baina... Ez zuk, ez da nik ere, nik prestatu beharko nuke, lana nire izan beharko litzateke, baina erabaki genuen tarte honetan beti improvisazioari espazioa ustea. Zurekin eta kolaboratzaile guziekin, ez du balio gaia prestatzeak. Ez que du zentzurik, total. Ez, batez ere apurtu nahi dugu, esan edo, aurretik ibiltzen gara gidoiaren gainean, ondotik ere gehienetan oso solasaldi serioa dauzkagu, lehendabiziko ordu honetan, eta gustatzen zaigu apurtzea. Horren arira. Bai. Badakizu zergatik uste dudan ez dugulan beste ospatzen, adibidez, orain gertatu dena... Bai, aurreskolena, eta bai, zergatik. Badauzkat teoria batzuk. Bota. Eta bat da, pixka bat autokritika, eta da, Euskal Herri honetan, hanbeste ohitura dugunez aldarrikatzera. Bai. Haten dugu bizitza aldarrikatzen, eta arduan zerbait jasotzen dugunean, ez gara ez da konturatzen, ze gaude beste zerbaiten aldarrikatzen. Eta etzaigu gustatzen ere. Eta gero aparte, nire ustez ere daukagu komplejo pixka bat. Bai. Eta ez dugu gehiegi esango, ze bestela esango digute, eta hori da gu egon garena egiten. Orain arte, gu haiei esaten pentsatzen genuena, pues esan beharko digute haiek ere orain pentsatzen dutena, baina gu postu beharko dugu, eta ospatu beharko ditugu gure garaipenak. Ez da, ez ematen dugu, aizu, eta, ja ez dute zer esango, ze, bai, ez, behira, beste adibide bat jarriko dizut, ez, nire adiot. Egin behar dute dokumental bat intsumisioari buruzkoa, eta gaur datoz grabazioa egitera, horregatik oroitu naiz horrekin, gero 12etan etorriko dira ona. Eta hor, irabazi genuen, esan edo, helburu nagusia zen soldadutzarekin amaitzea, amaitu genuen, amore eman behar izan zuten, eta ez genuen ospatu. Ez genuen, bueno, en fin, ikaragarria. Beti azkenean da, ezakit, beti dago zerbait gero,
edo komplejoak ditugu, pixka bat gauzak ospatzeko, edo iruditzen zaigu, ez dakit zer izango da, ez dugu, iruditzen zaigula, benetan ez dugula merezi hori, ez da? Bueno, bada, esaten diate kontrol gelatik, moztu behar dugula, bestelako albisteak dauzkagulako, beste profil batekoak. Beraz, estimatua dago, besarka handi bat, Ainhoa Juaniz eta sarri arte. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Gaur, Zibiboxeko Anaia arreben arteko erlazioak landuko dituzte. Mendillorrin izanen da, seietan, doan, eta entzumen arazoak dauzkaten entzat egokitua. Ordu bete geroago, Mendillorriko Zibiboxean bertan, mexikar film bat eskeniko dute, Como agua para chocolate. Azpitituluak eta autodeskripzioak izanen ditu. Sarrera doan, aldez aurretik gonbidapena hartuta. Retina Navarrarekin elkarlanean antolaturiko ekitaldia da. Eta ostegunean, lehenengo gastronomia topaketa transozeanikoak. Arratsaldeko 7:00 frijitu lehiaketa egonen da Zentral Kafe antzokian. Larun batean, aldiz, Alde Zaharreko tabernetan dastatu ahalko dira. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian edo pamplona.es webunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Metrópoli forala. 9:34 modu naturalagoan esan da, goizeko 10:25 minutu gutxi arestian genioen bestelako albisteak genituela, beste garai batekoak diruditenak. Guardia Zibila atxiloketak egiten ari da Burlata aldean, dirudienez Guardia Zibila iraintzeagatik tortura kasuak salatu, zor badakizue mural bat, pintaketa bat egin zutela torturaren kontra, horrek bere oihartzun mediatikoa eduki zuen eta balirudike horren karietara datozela atxiloketa hauek. Gutxinez 2 lagun eraman dituzte atxilo, sarekada honetan, eta telefonoariaren bestaldean Iker Moreno daukagu. Egunon, Iker. Egunon, bai. Eta Aznugal kanpainaren barruan izandako pertsona zarazu, tamalez tortura zuk zeuk pairatu zenuelako? Bai, duela 5 urte atxilotu gintuen Guardia Zibilak, 2011 urtarrian 18an, eta bai, 4 eta 5 egunez inkomunikatuta izan gintuzten, eta egun horietan torturatu gintuzten. Orain epaiketa izan da, kanpaina egin zenuten horren karietara ezaguterazteko zuek pairaturikoa, eta orain badirudi atxiloketak kanpaina horren kontura datozela. Bai, gu, epaiketa zetorrela ikusi genuenean, Aznugal kanpaina jarri genuen martxan, laguntza hitza da alderantziz, hitz horrekin sinatu zuen xafanek, polizia deklarazioa, eta hitz hori hartutak, kanpaina egin goren, eta itxen pizka, eske hemen etxean gaude, txakurtuta gaude ere, etxeazpian, paisanozko, jantzitako polizia dauzkazue. Egoera gogorra, zalantza izpirik gabe. Eta, segitzeko moduan, bestela utziko dugu, nahi duzun bezala. Horain txera esan digute, uste 4 pertsona eraman dituztela dagoeneko, Txelui Moreno gure aita ere atxilotu dute, eta badirudi itxaso Torregrosa neska bat ere eraman dutela. Itxaso ere bere atxilotua izan zen, ez da? Bai. Badirudiari guk kanpaina egin genuen, argi genuen tortura horiek salatu behar genituela, eta laguntza eskatzen genuen hori lagoitzetara zabaltzeko, ez? Izan ere, nazioartetik ere ahots batzuek sinesgarritasuna eman zioten gure deklarazio, eta uste genuen aukera paregabea genuela lan hori egiteko. Eta herrian, hainbat dinamika eraman genituen aurrera, mural, famatu horren margoketa, gero udaletxeak nahi gabe, edo beste pintaketa batzukin batera zabatu zuena, berriz margotu zena. Eta berriki plazaratu duzue agiri bat, idazki bat, torturen aurka estatuko hainbat pertsona ezagunek sinaturikoa, ez da? 21 lagunek.
Bai, uste genuen, hori ez, gatazkaren konponbidean pausuak eman behar genituela, eta bertan bilatu genituen komplexidadeak, igual horren gertukoak ez ziren pertsona batzuekin. Eta egia da, hori oso pozik gaudela, 23 pertsona, estatu mailako 23 pertsona esanguratsuk sinatu dute, haien artean, etaren biktima izandako 2 pertsona, eta guretzat hori da garrantzitsuena, ez? Duela urte batzuk, arerio bezala genituen horiek, pixka bat, hoiengana hurbildu gara, eta errelato konpartituak, mezua zabaltzea, salaketa zabaltzea eta urratsak egitea aurrera. Atxiloketein dagokienez, esan dizkiguzu datu batzu, baina laburbilduz goizeko tenore honetan zer dakigu, 4 direla atxilotuak? Hori ematen du, bai, hori esan digute lantxe bertan. Hori esan digute medioak gure txastian daudela, ja da, eta hori neska bat ere, aitaiak lehen konfirmatu digute, Txelui Moreno ere, bere etxean poliziak zituen eta atxilotu dute, eta horren badirudi itxaso Torregrosa ere eraman dutela. Beraz, 2 izen baieztaturik, beste 2 atxilotu leudeke, eta ikusteko dago zer gehiago gertatzen den Espainiako Polizia Nazionalaren sarekada honen kontura. Guardia Zibila iraintzeagatik direla atxiloketa hauek, zergatik dakizue, esan eta azalpenen bat eman diete atxilotuei, haien senideen bitartez, nola... Bai, oraindik ez dakiguna hori da, ez? Injurias leporatzen diete, Guardia Zibila iraintzea, eta ematen du, gaur egun ja egin zigutena ere ezin dugula kontatu, baina egia esan juridikoki ez dakit zeintzu diren egozten zaizkien gertaerak edo. Eta hori guzti hori ikusita, Iker, ze sentipen? Lehenko zurduritasuna nagusi. Hemen gaude, etxea mueltaka, eta orain, elkarrizketa moztu eta kalera jaitsiko gara, zer gertatzen da. Ederki bada, besarkada handi bat Iker, eta esan gabe doa, adi segituko dugula, hor burlataldean gaur gertatzen den hori guzia. Ongi segita zorteon. Eskerrik asko. 9 eta 29. Gauzak argi nahi ditugulako, Metropoli Farola. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Lehen gastronomia topaketa transozeanikoa, Iruñean, Hondarribi, Baiona, Brasil, Kolombia eta Iruñeko zukaldariekin. Ostegunean, frigituen lehiaketa, Zentral Kafean, arratsaldeko 7:00, sarrera librea. Eta larun batean, dastatzeko aukera Alde Zaharreko tabernetan. Zure zain gaude Iruñeko udala. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili Jolas Parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 9-8-3-6-2-6-2-8-6-2. Kilikili! Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Aste honetan era askotako 3 ikusgarri ostegunean pintxo lehiaketa, ostiralean Ipar Folk musutruk diska berriarekin, eta larun batean Gorzigiluaren 25. urteurrena, altxatu Leiotikan Los Carniceros del Norte eta Los del Rayo. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions, Central, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Agurtzeko denborarik ez. Burlatako Axular Kultura elkartea, apirilaren 20an asteazkena, Los 8000 son más que hielo y piedra, mujer y salud hitzaldia. Pakistanen iparraldean, Baltistan dago, munduko 6.000 metrotik gorako mendi gehienak dituen leku magikoa. Islaria, Batistan Fundazioko Txaro Otxandorena, Axular Kultura elkartea. Basati Kirolak, 25 urte, Basati!
Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Metrópoli Forala. Ezkaba mendiaz eta Iruñerriaz solastuko gara segidan, sarritan elkarri bizkar emanda bizi direlako mendi hori inguratzen duten udalak eta Iruñerriko mankomunitatea elkarlanean ari dira, proiektu berezia dute esku artean, Ezkaba parkea sortzea dute asmo, mendia garbitu, ibilbide bereziak zabaldu eta naturgune berezia sortzea, bertan horiesek izan daitezke helburu nagusiak. Aritz Aiesa, Iruñerriko mankomunitateko lehendakaria, egunon eta ongi etorri. Egunon. Astearte polita, ederra, urdina, garbia, terrazara irten gara, eta zein polita dagoen Ezkaba mendia, ez da? Eta oroar, Iruñerri osoa, ez? Horren gainera landa hori hoiekin, eta oso kolore politak, eta berdeak, eta hainbeste ur. Primaverako koloreak, ez da? Oso polita. Eta garbolak, eta, eta loreak, eta bestelakoak. Dena dela, aurrekoan argazki batzuek ere ikusi genituen, Ezkaba mendian hartutakoak, altzariak botata, ez dakit, zuma, horra, inguratuta, zenbaterainokoa den zikinkeria. Asko dago? Oroar mendia oso polita da. Atxetik ikusita eta hor bizi garenok erabilita oso polita. Bi alde daude nabariak, hegoaldea, iria eta alde nabariagoa duena, eta bestetik iparraldea, eta basoa, soroa, landaremoak, eta badaudenak, ez? Nabaria da alde hori. Eta egia da, eta hori horregatik ere izan da gauza premiazkoa ikusi duguna da, antolatu eta garbitu behar dugula neurri batean, eta gauza batzuk moztu behar direla, zen ezin da olako irudiak ezin dira berriro errepikatu. Eta ez hori bakarrik, aurrera begira bestelako helburu estrategiko nagusi zenbait bultzatzea, ez da? Ez bakarrik garbitu, baizik eta udal guztien artean proiektu berezia bultzatzea, ez da? Hainbat udal eta kontzeju bildu zaretan komunitatearekin batera, ez da? Bai, guk egin duguna da berreskuratu bere garaian, orain dela 4 urte saiatu zen parke proiektu hori berreskuratu dugu, eta buelta eman diogu, eta lehengoan oso modu magnanimo eta telesferikoa eta dena sartzen zuena alde batera utzi eta txikietatik eta gauza txikietatik hasi, hau da, ados jarri denok argi dugunan, mendia asko maite dugula, zaindu nahi dugula eta antolatu beharra dagoela. Horren inguruan elkartu gara 8 udaletxe eta 8 kontzeju, hori ere Berriozar, Berriobeiti, Antsoain, Iruña bera, ez da, Tarrabia, Uarte, Ezkabarte eta Txulapain, eta gero 8 kontzeju txiki ere, ez da, Artika, Izoain, Unzu, Arre, Azo, Zorrio, Zildoz. Eta Berrio Suso. Eta Berriogoiti. Bai. Pues bai, eta hori izan da beste aldaketa bat. Egin dugu ere prozesua askoz parte hartzailegoa udaletan eta kontzejuan. Aurrekoan ere esaten zuten, eta hala agerian geratu zen Berriozarren urtarrian egin genuen bilera, pues kontzejuak esaten zutena da bere garaian ez zietela asko gehiegi edo behar zen guztia galdetu, eta guk honetan ere horretan puntu bat jarri dugu, eta beraiekin elkartu gara birritan, bai udalekin ere bai, eta hori, alde batetik premiazko neurri batzuk martxan jarri, hemendik eta epe motzera, eta gero aurrera begira proiektu bat, eta izu, aber zergatik ez, mendi antolatu bat,
bide sari ordenatu batekin, jendeak paseatzeko gustora, eta bueno, ez dakit Ibai parkea eredu ona den, ikuste irritarrontzak oso erabilgarria eta oso eredu polita dela, eta bueno, zergatik ez olako antzeko bat abertzen neurriraino nahi dugun, zeren ere, haizu, errealitate ezberdinak, alde batetik hegoaldea eta iparraldea, eta gero ere, antolatu beharra. Oraindik ere zirriborroa da, proiektua egiten ari zarete, baina zer aurreratu daiteke, ezta? Duela 5 urte egin zen plangintza horretan, hainbat asmo faraoniko ere bazeuden, teleferiko eta bestelakoak zuk aipatu dituzunak, baina zer egiteko asmoa dago? Asmoa da, parke bat, proiektu bat egitea, parke bat martxan jartzeko, hori da helburua. Aurten ere, aurtengo proposamen honetan, edo legaldi honetan eraman dugun proposamena, sartu dugu Uarte eta Oiana eta Urbizkar, modu horretan ere lotzen dugu ezkaba proiektua Ibai parkearekin, horri alde batetik, eta gero nahi duguna da, batez ere, Garbitxu. Gaur egun hori da premia bat, oso larria dena, mugatu sarrerak, posible bada, horretarako ari garazketan Nafar gobernuarekin, errepidea hor delako, eta badaude kompetentzia ezberdinak, eskuduntza ezberdinak, eta bat Nafar gobernuak daukaz bidesari hori, gotorlekua, nola ez, ere hor dagoela, eta oso garrantzitsua dela, eta, bentsatu guretzat, Antsoainetik agatozenok, maitasuna hondiz ikusten dugu gotorleku hori, eta angertatu zena, memoria, ikusiko dugu zenolako proiektua edo egingo dugun Nafar gobernuarekin batera, horri buruz buelta bat eman, eta aizu, zergatik ez gauza polit bat atera. Garbitu, mugatu, orain, eta hemendik aurrera parkea zabaldu edo egiten hasi, ezta? Zein ezaugarri nagusi izango lituzke parke horrek? Alde batetik, naturaren aldetik, berreskuratu autoktonak diren zuaitz eta landareak. Hori ere ikusten da, adidez Berriozarrek lan handia egin du horrekin, eta buelta eman dio mendiari zentzu horretan, eta nik uste ere, adidez Eskabarte aldekoak ere lan hori oso ongi egin dute, eta gero mugatzea sarrerak, bestetik, kate batzuk jarri, eta autoak sartzeko, gero ere badago eta hola ikusten da, eta hola hitz egin dugu eragileekin, Sozezkabakoekin, nabariena dela gabean nola sartzen diren autoak, eta hor gaba ematera zeren oso leku polita eta derra ba, eta oso gertu dagoenez, hor geratzen dira poltsak zaborrekin, ondakinekin, hori ere bildu, eraman dezatela, edo zein kasutan, ere, bidea moztu, gabetan moztu, hori ikertzen ari gara, bernola egin degenezaken, eta gero, berreskuratu mendia eta herritar eta hiriendako. Beraz, oinezkoendako bideak hobetzea, gaur egun ere badaudelako, ez da? Bai, antolatzea batez ere, azkenean ere neurri batean bakoitza bere bidea egiten du mendi horretan, eta ni asko ibiltzen naizen gora da bera ikusten da, ez, bakoitza aukera asko ematen du, hori ere antolatuz gero, aizu, zergatik ez leku batzuetatik bideratu jendea, eta ohitura batzuk sortu, eta orduan beste mendiaren puska batzuk berreskuratuko ziren, alere argi dago oinezkoak mina txikien egiten dietela, baina hor daude bizikleta, motoak, autoak batez ere. Errepidea badago goraino, ez da? Baina bestelako bidea eta bideskak ere badaude, ez da? Bai, bide nagusiena zein da? Ez dakit artikatik gora edo... eske badaude pila bat, Nondik egin duzu zuk... Badaude pila bat. Mankomunitateko presidenteak egingo zuelako bidea oinez... Nik arrobietatik igotzen ez normalean. Antsoaingo arrobietatik, eta gero hartu kresta edo hortik goraino, pasatzen zara monolitotik, guk Antsoainek bere garaian jarritako monolitoan hor dago. Antsoainek muga egiten duen eta gotorlekutik gertuen dagoen lekuan dago monolito bat, iesaldi horretan, orain gainera maiatzan 22an ospatzen den iesaldi horretan omenez, egin zutenen omenez,
batzuk ere tirokatuak hil ziren. Bueno, memoriaren inguruan erreferentzia zenbait haueneko egin dituzu eta oso lotura handia dauka ezkabamendiak horrekin egin zuzen ere, ezta? Memoriarekin, gotorlekuarekin, gailurrarekin zer egiteko asmoa dago? Hori oso kerrezpanago Madrilgo Defensa Ministerioaren eskuetan dagoelako oraindik? Dago beraien eskuetan, guk horrekin nahi duguna da, bueno, batez ere abertze guk edo Nafar gobernuak nork jarri zezaken bere izenean, ez nahi dut, eta kudeatu, baina bueno, hori ikusiko dugu, eta gure ideia da, bisita bat egin ekainean, segurazki, gero beste proiektu batzuk antzekoak bisitara joan, Errenterian edo Hondarribin Guadalupeko gotorlekua antzeko garaietakoa da, eta ber nola berreskuratu zuten, eta nola erabiltzen duten, eta gure ideia da, bueno, horretan saiatu behintzat, eta horretarako Nafar gobernuarekin edizketan hasi behar gara, bai. Eskuargi batekin, linterna batekin sartuko gara hor barruan, zer dago? Zuk izango zenuelako sartzeko aukera? Edo sartu nahi zu bezala. Sartzen bere garaian, bai, ni sartua naiz gaztetan, bueno, gaztetan orain dela urte gutxi batzuk, 5 urtetik. Bai, ezkutuan. Bai, azkenean, atzetik eta sartu altzaitezke, eta egia da oso leku miresgarria dela, nola egin zuten hori, zenolako paretak, zenolako kaleak, barnean iaia daude kaleak, oso leku pollita da. Horatu dezagun kartzela zela, barruan zegoena, ez da? Bai, nire aitxona kontatzen zidan, sartzen zen bere garaian, eta beldurra ondia zutela, zen trampak zeuden, ari egiteko, eta, bueno, Memoriaren museoa egiteko asmoa zegoen, hor ere, ez dakite hori guztia gauzatzeko aukerarik izanen ote. Ikusiko dugu, eta gana beste kondizio, egoera ekonomikoan, den egoera ekonomikoan, ikusiko hori bada baduka lan handia, eta nik uste inbertsio handia ingo nukela. Gu edo zein kasutan nahi duguna da, gero eta gutxiena ondatzea, eta ez utzita egotea, zen azkenean, pusatzen dut Madrilek, eta kasu honetan Defensa Ministerioa ez duela lan handia egingo. Eta inongo erabilerarik ez zaio ematen gaur egun, utxik dagoelako, ez da? Ez utxik dago. Edo tarteka ejertzitoaren zenbait ale agertzen dira bertatik. Ez, adiz, atxo kontatu zidan batek, bisitan zegoela norbait, baina, bisitan ikuste, bere garaianan patrulla egiten zuten, eta orain dela urte asko gora kontatzen dute ere antxoainen, bai. Bueno, beraz, asmoa hemendik aurrera, esan duzun bezalaxe, garbitu, bide berriak zabaldu, naturarekin bat egin, parkea gutxi gora bera gauzatu, eta kronograma, zema denboran egin nahi duzu guzti hau? Konbenioak orain sinatzen ari dira, urrengo astean eramaten dugu iraunkorrera, mankomunitatean ja onartzeko ere konbenioa, gure partea, eta nik uste hemendik maiatzean premiazko neurri horiek martxan jartzeko bilera bat antolatuko dugu herriekin, egin dugu bilera bat udal bakoitzarekin eta kontzejuekin, eta nahi dugu bateratu bat egin, ja adosteko zenolako neurriak martxan jarriko ditugun, hori esaten dudan moduan maiatzean, eta gero ekainean bisita horiek egin, beste proiektu horiek egin, eta urtearen bigarren partean, prozesu parte hartzailea garrantzia handia izango duena, zeren azkenean ere baukat eragileak asko dute esateko, eta agerian ere SOS-ezkabaren lana, eta hor dagoela, eta izu, aprobetxatu eta beraiekin batera inbar dugu. Eta herritarrekin auzolana eskatuko duzu? Egia, bai, hori ere. Bai, ere, kainean hori, auzolana egiteko ideia badago, bai, bisita horren bueltan edo ikusiko dugu, nola ez da segunetan datatan sartzen dugun, baina bai, mendiaren garbiketa bat egin, bere garaian iaz egin zen antzekoa. Mendiaren bizkarrari buruz oso gutxi hitz egin dugu, ezta? Iparraldeari buruz. Ezagutzen ez duguna, hainbeste, ezta? Hor herritxiki zenbait daudelako, ezta? Horrio batetik eta bestetik. Zildozetik hasita, ez? USA eta azozeraino, bai. Beste realitate guztiz berdina da, azkenean, txikia, bere landa soroak, eta oraindik ere mendia zaintzen eta badute, bai, eta oso badaude bideak pasiatzeko, guztiz gomendagarria da,
ateatzea beste realitate batera, eta beste martxa batera, eta ikustea beste gauza batzuk eta oso polita. Bide hori elkarrekin goiz batean egin beharko dugu, ezta? Egin beharko genuke, bai. Bai. Ados. Ezinbestekoa. Oso ongi, ezagutuko ditugu detaile gehiago, aurrera begira ere, Ezkabamendia eta Iruñerria esan dugun bezalaxe, elkarri bizkarremanda daudela sarritan, eta horren inguruan parke berezia, Ezkaba parkea sortzeko aukera dago, hori eskuartean daukate bertako udalek, kontzejuek, eta Iruñerriko mankomunitateak aritz, aiesa, mi esker, eta nahi duzun arte ongizan. Ikusiko gara. Agur. What did Ernesto, we like Ernest Hemingway in Spain. Irrati lokala garelako, metropoli globala. Inspired him so much. Txantreako Euskaldunon biltoki Txantriako festak. Apirilaren 29an ostirala gaueko 9:30 bertso afaria Aitor Mendiluze eta Beñat Gaztelumendirekin izen ematea 699-612-124 telefono zenbakian. Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948-241236. estudiomediconavarro.com. Asteazkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Asteazkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egun on guztioi, polizia operazioa Nafarroan 6 lagun atxilotu dituzte Guardia Zibilaren kontrako irainak egitea leporatuta. Iruña Elieraso, egunon. Egunon, Txelui Moreno sortuko kidea, bere seme gazteena, Ibai Moreno, Esteban Gota, Julia Ibañez, Itxaso Torregrosa eta Mikel Otano atxilotu ditu. Orain arte, Espainiako Polizia Nazionalak burlatan, Guardia Zibilaren kontrako irainak leporatuta. Antza tortura salatzen zuen murala margotu zutelako burlatako horma batean. Amaia Izko sortuko bozeramaleak larritzat jo du polizia operazioa, torturak salatzeagatik inor atxilotzean neurriz kanpokotzat jo du. Desproposito bat da, osea, hasita tortura salatzeak ze bihurtu nahi duten, zuna dagokion delito batengatik jendea atxilotzea ikaragarria da. Jende esan nahi dut, bere etxean dagoena, bere etxearen biladoa zen, osea, egiten non dagoen, epaitegietan agertu direna 7.000 aldiz beste kausa batzuengatik eta oso gauza, oso larritzat hartzen du nik. Tortura salatzen duen murala joan den astean epaitu eta akordioa lortu zuten ekineko 5 kideren epaiketaren harira egin zuten burlatan. Leioako unibertsitatean berriz protesta egin dute, lehen orduan aurpegi estali da zuten 10 bat gaztek unibertsitateko sarrera galeraziz. Unibertsitate barruko errepresioaren kontrako protesta izan da errepidean zabaldu duten pankartan irakurzitekenez. Protesta egin dutenek 5 exigentzia aurkeztu dituzte, besteak beste Samamesko, Gasteizko eta Leioako ikasleen kontra dauden espediente zigor eta inputazioak atzera kentzea eta poliziari gabeko kampusa izatea. Hasieran trafikoan eragozpenak sortu badira ere, ertzaintzaren patrullak iristerakoan protesta amaitu da. Lan harremanen ereduak azken urtetako sokatira kulturatik traineruaren edo elkarrekin arraun egitearen kulturara pasa behar dela esan du Euskadi Irratian Jose Miguel Ayerza adegiren idazkari nagusiak. Konfebaskek egindako proposamenaren aritik, zuzendaritzaren eta langileen arteko harremanak indartu egin behar dira lantegietan. Jon Aizpuru, egunon? Egunon, bere esanetan duela 40-35 urteko lan harremanen ereduak ez du gaur egun balio, mundua aldatzen ari delako eta merkatuaren behar berrietara moldatu beharra dagoelako. Jose Miguel Ayerza.
Azken 35-40 urtetan, enpresetan eta lan harremanetan bereziki sokatiraren kultura bat jarraitu izan dugu. Eta pentsatzen dugu hortikan aro berri batera pasatu behar dugula, mundua sakonki aldatzen ari da eta enpresek egokitu egin behar dute aldaketa horretara. Adegiko idazkari nagusiak azpimarratu du azken helburua enpresaren etorkizuna bermatzea dela eta hori lortuzkero denak direla irabazle enpresaburuak eta langileak. Sindikatuek egin dituzten kritiken aurrean Jose Miguel Ayertzak esan du eredu berri hau ez dela patronala eta sindikatuen arteko eredua, personen arteko eredua baizik eta uste du enpresa bateko personak ados jartzen badira normalena litzatekela sindikatuak ere horretara egokitzea. Espainiako gobernuak aldatu egin ditu aurreikuspen makroekonomikoak, aurten defizit publikoa 3,6koa izango dela uste du, eta txikiagoa 2,9koa 2017an. Zor publikoa berriz aurten 10 bat gutxitzeko aurreikuspen egin du, eta beste 10 bat helduen urtean 2017an ala jasotzen du. Bruselari 2016-2019 urtetako egonkortasun programarako jarduneko gobernuak bidali dizkion datuak. Bruselak bien bitartean urtebete luzatu di Espainiako estatuari defizit muga betetzeko epea. Kirolak, Aritz Gailastegi, egunon? Egunon bai, futbolean ateljoka daukagu ligako 34. jardunaldia, bailo horretan buru belarri prestatzen ari dira partidak gure taldeak. Eibar ordubete barru entrenatuko da, Txabalpen, bihar Mestaian 9 laurden gutxiagoan jokatuko duen neurketari begira. Atletikek ere bihar eta ordu berean jokatuko du Atletico Madriden kontra San Mamesen. Valverderen taldeak arratsaldeko 6etan egingo du lansaioa, Lezaman ateak itxita eta Realak gaur itzuliko da Beharrera Zubietan goizeko 11etatik aurrera. Txuri urdinek etzi jokatuko dute Anoetan Getaferen kontra. Neurketa 8:30 hasiko da. Errepidietan ez dago trafikoa oztopatzen duen aparte goragozpenik segurtasun sailen esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera temperaturak igoko dira gaur 20 gradutaraino iritsiko dira, Kantauri isuriko hainbat lekutan besteak beste egotik joko duen haizeak bultzata. Argi hasi den eguna lainotzen joango da purka eta arratsaldean baliteke euritara egitea Euskal Herri hegoaldean. Goizeko 11etan izango da aurrengo albiste mankizuna hemen Euskadi Irratian eta interneten albistean nahi duzuen aldiro eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, aukera on. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez 1-948-0603-0. Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ez dakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu ongi elikatuz. Informazioa 659-155-835 eta izaskungidoi-nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Nafarroaren eguna apilaren 24ean igandez baiugen. Zuere etor zaite, Nafarroa bat eta bakarraren ospatzera. Bezperan apirilaren 23an, Manes Pagolaren omenez, Izaiteko Libre kantaldia Ertz Sare Orkestrarekin. Basaizeak antolaturik. Bainez dekorazion, toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Borlata. Nafarroaren eguna, mugaz bi aldeetako Nafarren arteko bilgunea eta senidetze festa. Igandean, denok baigorrira, Aralar.
Metrópoli Forala. Goizeko 10 eta 9 minutu dira, berriz ere txanda hartuta Iruñeko irrintzi dorretik astearte zoragarri urdin garbi honetan aurrera jarraitzen dugu Metropoli Forala zeharkatuz euskalherriirratia.eus FM-ko 91.4. Eta lehenik eta behin iritziaren tartea zabalduko dugu. Horri buruz hitz egiteko, minutu bateko manifestua egiteko, Aingeru Epaltza idazlea daukaguariaz bestaldean. Egun hona, Aingeru? Bai, zuri. Aurrera nahi duzunean. Ebole iragana zaldezka, eta Otegik orainaz mintzatu nahi. Esgrima jokoa telebistako pantailan. Otegi zerarran etzekiela gelditu zen galdera bat baino gehiagoren ondotik. Ebole ere mututu zuen behin edo behin solaskidearen erantzunak. Elkarrizketaren emaitza, berdinketa teknikotik hurbilago, inoren garaipenetik baino. Nahiago lukete batzuek, gatazka delakoan gauza bera gertatu alitz. Baina gauden isilik, ezkerra bertzaleko jendeari, zaurian piko ez egiteko eskatu zuen Otegik. Desmemoria historikoaren aldarrikapen garbia. Nafarroan horretarik ere beharko dugu. Hauteskunde usaino dabil berriz, eta garbi dago bakarka ezin dugula. Iragana zatzen du, orainaren mesede. Eginen dugu, egin behar baldin bada. Aingeru Epaltza, mila esker, datorren astera arte ongi izan. Izan onge. Metrópoli Forala. Apirilak 18 ditu gaur, baino uztailaren 6 gutxi falta daia da, edo behintzat prestakuntza aspaldi hasi zen horretarako. Izan ere, San Ferminak data garrantzitsua Iruñeko egitarauan, Iruñeko egutegi guztietan. Eta Gora Iruña aspaldiari da ere horren bueltan lanean. Gurekin da Gorka Aizko horren inguruan solasteko. Egunon, Gorka? Egunon, bai. Zer moduz? Ba, primera, lanpetua, baina posik eta ilusioakin. 3 hilabete eskas falta zaizkigun honetan, jada pentsatzut motorrak berotuta izanen dituzuela zuek. Berotu ia erretaia. Baina, bai. Hasi aurretik ez da izaten ona erretzea, baina, bueno, aspaldi hasi zenuten prozesua herri mugimenduko 34 eragilerekin batera, zer eta pentsatzeko zer nolako San Ferminak nahi dituzuen? Hori da, bai, azaroaren 7an burutu genituen jardunaldi batzuk, jardunaldi horien atzetik bazegoen hausnarketa bat, eta, ikusi genuen udal gobernu aldaketarekin, bazeudela beste moduan egiteko, gauzak egiteko aukera bazegoela, eta ordun pentsatu genuen, jaiereduari buelta bat eman behar geniola, jardunaldi batzuk antolatu genituen, hor esan duzun bezala 34 eragilek parte hartu zuten, eta guztien artean bi ondorio edo atera genituen nola baitere, bai, gutxi gora bera, bazien
ze baloren gainean eraikine genuen jai eredu berria. Eta balorei dagokienean zertaz ari gara zehazki zeintzuk izanen dira zuen oinarri horiek? Bai, guk egin genuen lanketa Gora Iruñaren 4 abizenen gainean, hau da jai herrikoiak, parte hartzaileak, parekideak eta euskaldunak, eta gero beste guztien artean baita ere atea ziren ekologikoak, jai ekologikoak, jai antikapitalistak, kulturalak, eta gero anistasunari dagokionez baita ere lanketa bat egiten ari gara, bai, anistasun kulturala, anistasun sexuala, funtzionala, bueno, bai, anistasuna bere osotasunean saiatzen ari gara lantzen, bai, eta gero beste ondorio nagusia izan zen, protagonismoa berreskuratu behar genuela. Herri mugimendu izan behar dela ardatza eta ez periferiako eragile bat, ezta? Eta orduan horretarako behar genuen kalean egon, eta horretarako tresna herrigunea edo deitu dugun horixe bera pilpilan dagoen gai, ezta? Orain arte izan duzue gunea errotxapean, gune zabal bat oso handia, baino ez zegoen erdigunean. Horrek eragin ditu kexa batzuk edo behintzat jende batek esan du igual komen izela berriz ere Iruñeko bihotzera bueltatzea. Eta zuen proposamena mai gainean, herriguneak pluralean orka bat dago, orduan ez dakit gorka zer marraztu alduzun, zer zirri borratu dezakezun. Herriguneari dagokionez, guk esan dugun bezala, 34 eragile horiek hori ikusi genuen helburu, eta, bidean harremanetan ari gara gainontzeko eragileekin ere, Iruñeko gainontzeko eragileekin ere, ze guk uste dugu gune horiek izan behar dutela herri eragileen muina edo hor egon behar dute guztiek, guztiok egin behar dugu ekarpen bateratu bat herriari, Iruñari, kasu honetan, eta alde horretatik proposamena bateratua, ez? Orduan, batez ere badira 3 plaza, proposamena... Ze plaza dira, ez dakit jada esan daiteke? Bai, guk pasaren astean San Fermietako mailan aurkeztu genuen proposamena zehatza, eta plazak izango dira 3, Baratxurien plaza, Santana plaza eta San Jose plaza. Esan beharra dago baita, proposamena onartu behar dela San Fermietako mailan, eta udalak ere onartu behar duela, orduan, prozesu horretan gaude. Beraz, kokatu ezagun mapan. 3 gune, Baratxurien plaza, San Jose plaza eta Santana plaza, eta 34 eragilerekin batu zarete, ez dakit nola izanen den eragile guztien txosna bat egonen den, bakoitzak berea, ze dinamika segituko duzue? Bai, horregatik esaten izun, ekarpen bat eratua egin nahi dugun honetan, izango da, barra bat komunean ekarpen bat egiteko, guztion artean bat eta bakarra. Hori iruditzen zaigu hiri honi egiten aldiogun ekarpen aberasgarriena dela, bai hiriari eta bai geure buruari ere, bai eragile desberdinek elkarlanean ibiltzea, bakoitza bere lan esparrutik ekarpena eginez, uste gu oso aukera polita eta egingarria dela hemendikan eta aurrera begira. Orduan, 3 plaza horiek izango dira, Baratxuriak eta Santana plaza gutxi gora bera antzeko ekarpena egingo dugu horretan, eta guztietan egongo da eszenatoki bat, egongo da barra bat, baina, bi horietan pentsatu dugu egitaragoa anitza izatea, askotarikoa adin guztietarako umeentzako, gazteentzako, esaterako ez zai zerbait jada pentsatu duzen plazaietako? Ez, oraindikan esan dizuan bezala, guk eskema mailaren gainean jarri dugu, onartzen denean orduan jaziko gara horretan, ari gara sukalde lan egiten, baina oraingoz ez dugu ezer prestatua komentatzeko publikoki berez, oraindikan lotzen ari gara hori guztia. Orduan beraz esan duzu plaza horietan askotariko ekitaldiak egonen direla? Bai, eta sukaldea ere egongo da, bai, horre, Baratxurien plaza badago eskualdetako etxen ondoko inguruan, eta orduan pentsatu dugu hor ere guk euskal sukaldeari daukionez ekarpen bat egitea, orduan, bai Baratxurien plaza eta bai Santana plaza izango dute euskal sukaldea, bertako produktuetan oinarritua, ekoizpen ekologikoan oinarritua, kontsumo arduratsuari begira baita ere deialdi bat zabalduko dugu, eta, agian Baratxurien plaza, bermutari zuzendutako eskaintza bat izango da. Goizari zuzendutako gune bat, orduan? Eta gero gauari daukionez ere, kontzertuak bokatak ere kasu honetan, eta Santana plaza, izango litzateke jantoki moduko badia eserita gozaltzeko, maiekin eta bertan geratzeko. Horixe, eta, salneurri herrikoietan, menu goxoak eta sanoak daztatzeko aukera. Eta gero, 3. plaza, San Jose plaza, hori bai izango litzateke bestelako eskaintza berria, guk San Jose plaza irudikatzen dugu batez ere autogestiorako gune bat bezala, eta hor gure asmoa da, hirian ematen diren Baskari herrikoi pila, herri eragile, kuadrilek izate dituzten Baskari herrikoiek, gune bat eskaintzea behar hori asetzeko, ez? Orduan, guk irudikatzen dugu hor San Jose plazan eszenatoki bat barra bat besteetan bezala, baina mailak, aulkiak, kasolak, sukaldatzeko tresneria oroar, mantelak,
sardeskak. Baliabideak eskaintza jendeari, haiek bertan, haien bazkaria prestatu ezaten, bazkaria afaria haien otorduak egin ditzaten. Hori da helburua, gosaria edo dena delakoa. Horrela baita ere, asmoa, egingo gu deialdia, aldezarreko komertzio txikietan erosketak egiteko, modu batean baita ere hori bultzatzeko, auspoa emateko komertzio txikiari, eta bakoitzak gero ja, beren kabuz, bazkariak antolatu, eta bazkaria prestatu, garbitu, eta dena txukun utzi, eta, parranda egiten jarraitu, nahi dutena egitea, baina, gure eskaintza, azpigitura bat utzi jendeari, nahi duena bertan bazkaldu eta edo gozaltzeko. Askotan gaua izaten da erdigunea kontzertu handietan zentratzen gara, eta bintzat dirudienez zure hitzak oinarri hartuta, aurten saiatu zaite integrala, aurreko urteetan ere hortan alegindu zaite, baina aurten bereziki indar handi jarri zuen integrala izan dadin, ez da, egun osokoa ere bai. Bai, hori da, guretzat izan den egiten aldi egun ekarpen handiena iriari, bai, gaua, uste gu, saturatua dagoela nola baita ere, eta berez San Ferminek badirela gaua baino askoz ere gehiago, eta orduan, egunean zehar behar dira alako ekitaldiak, badirudi zezenketetaz aparte ezer gutxi antolatu izan dela azkeneko urteetan Iruñan, eta ordutegi horretan jarri nahi dugu indarra, berez alternatiba badaude, zezenketen kontra dagoen jende pila dago, gustoko ez dituenak, eta orduan, jende horri ere eman behar zaio aukera San Ferminetan gozatzeko. Gorka esan dugu hirugune hauen proposamena mailaren gainean dagoela, baina oraindik ere bidea egin behar du, ez da oraindik onartu izan behar da. Ze aurre ikusten duzu ezuek? Bai, guk aurkeztu genuenean San Ferminetako maila, orobar, oso harrera ona izan zuen, badaude alderdi tekniko batzuk, horre ez gara sartuko, ze, badirudi plaza batzuk egingarriagoa direla beste batzuk baino, negoziatzerako gu pres gaude ere, ez dago guk ez dugu eskaintza itxia egiten, orduan zein erantzuna zein izango den jakin da, hor hasiko gara pixka bat aberi bibilbidea egiten, ez? Bakit oraindik gordea daukazuela egitaraua, sekretupean, findu gabeagian, oraindik ez daukazuela guztiz zehaztua, baina ez dakit badaukazun zehose aurreratzea, edo zertzelaren bat ematea esklusiba bat hemen gurean, Gorka? Egia esan, ezin dizut esan nik neuk ez dakidalako, ez da ari gara prestatzen, baina, esan bezala, herri eragileak ari dira lantaldeetan parte hartzen eta lan egiten, eta beraiek egiten ari dira proposamena, esan bezala, Gora Iruñak ibilbide hau hasi zuen, azaroaren 7an prozesua ireki zuen, alde batetik baloreak lantzeko, bestetik herriguneari dagokion ekarpena edo proposamena lantzeko, eta guk egin izan duguna baina arte, Gora Iruña bezala izan da, prozesu hau dinamizatu, baina berez ez dugu parte hartzen beste eragileek bezala, eragileek hartu dute bere gain herriguneari dagokion proposamena eta beraiek ari dira antolatzen. Eragileek hartu dute herrigunearen pisu azken finan. Esan ditugu 34 dela bakit oso zaila dela denak zerrendatzea, baina baten bat aipatzerik baldin mozu, behintzat radiografia orokor bat egin dezagun? Bai, hor denetari dago, adibidez anizazurani dagokionez, Euskal Herria 11 kolore dago, ari gara fainekin ere gehitzen diren, Horreaga Fundazioarekin, gaztetxean biltzen diren eragileekin, euskalgintza, mugimendu feministako eragileak, ez dakite dantzariak, bertsolariak, denetarik, guk ukitu ditugu ate guztiak, ez? Eta, batzuk baiezkoa eman dute lanean ari dira, beste batzuk oraindikanez ikusi dugun bezala azkeneko urteetan, UPN-ren politikaren ondorioz, eragile askok jaiari dagokion ekarpena albo batean utzi dute, ez diete utzi jaietan parte hartzen eta ondorioz beraien egunerokotasunean jaien dinamika baztertu egin dute, jai ereduari dagokion ekarpena edo osnarketa ez dute egin, orduan kostatzen ari da pila bat baita ere, ari zaie pila bat eragile hauei, orain berriz ere dinamika hori aztea. Lokartu dituzten horiek berriz ernatu naia nari zarete ari dira eta prozesu hori ere zaila da, ez da berreskuratzea urtetan itzali dutena. Galdetu behar nizun, esan dugu oraindik ez dela erabaki, dago datarik, badakigu noiz jakinaraziko duten? Berez, datorren astean daukagu San Ferminetako urrengo maila eta hor espero dugu erantzun bat modu batean edo bestean jasotzea. Pentsatzu zuen datorren astean jada jakinen duzuela ea 3 gune horiek muntatzea posible izanen ote den. Osongi. Ta bukatze aldera Gorka galdetu nahi nizun lehen solastu gara printzipio batzuk bauzkazuela, oinarri batzuk, parekideak, euskaldunak, ekologikoak, eta hola esan da batzutan hitz potoloak emate dute. Orduan guazen bada definitzera edo zertan izanen diren, hola, zertan izanen dira parekidea Gorka. Bai, parekidetasunarekin oso aurreratua gabiltza azkeneko urteetan ere lan handana egin izan dugu, herri mugimendu alde batetik, udaletxea beste aldetik eta elkarlanean ere, eta hor bi lerro jarraitzen ari gara batez ere
bilbide, alde batetik eraso sexisten kontrako kanpaina, hor, udal baliabideak erabiliz gure mezua txertatzen ari gara, poliki-poliki UPNerekin ere lortu genuen hori egitea, beraz, hortan sakontzea, eta bestetik, parekidetasunari dagokionez, emakumeak protagonismoa berriz ere berreskuratzea, irabaztea kasu honetan, eta jaiak gizonei zuzenduak badira ere, buelta ematea, eta lortzen dugun behingoan emakumeak ere gizonak bezala sentitzea San Ferminetan, hori izango da helburu, eta horretarako, bisibilizatu behar dugu emakumeren figura, bai estenatokietan, bai parte hartzean, bai antolakuntzan, eta hortan datza gure lanketa momentu honetan. Oso Gorka, eta euskaldunak nola? Euskaldunak, guk guretzat euskara nortasunaren euskal nortasunaren ardatza, nafar nortasunaren ardatza, eta euskara presente egon behar da, entzun behar da, irakurri behar da, ikusi behar da, guretzat oso garrantzitsua da, adibidez udalak ateratzen dituen euskarri guztietan euskara lehenestea, daukien lekuan egotea, bestetik ere, esan bezala, entzun behar da, udalak antolatzen dituen guneetan, ez bakarrik herri mugimenduak antolatzen dituen guneetan, baizik eta udalak antolatzen dituen espazioetan baita ere, euskarazko kontzertuak egon behar dira, euskarazko ekitaldiak, euskaldunentzako soilik diren ekitaldiak ere bermatu behar dira, eta horretaz aparte guk egiten ari gara proposamen bat, aurten ez gara izeldu, baina datorren urteari begira, espero baietz, euskararen normalizazioari begira, lortzen dugun behingoan udal langile guztiak naranjituak eta euskaldunak izatea. Bentsat irizpide izatea kontratatzerako orduan. Eta horrela euskaldun batek bermatuko litzateke norbait galderaren bat izan ezkero, bai herritar batek postu hori nahi izan ezkero, kontuan izatea. Hori da guk eskatzen ari gaena, lortzen dugun bai. Parte hartzaileak. Hori batez ere ibilbidearekin, praktikarekin edo ari gara lantzen, ez? Parte hartzea guretzat bada, San Ferminetako maila irekitzea. Hori jada bada nahiko parte hartze. Herri gunea baita ere antolatzea eta herri mugimendua sendotuta eta bateratzea, hori baita ere da kriston erronka parte hartzeari dagokionez. Baina, batez ere hori ikusten genuen, ez? Gure helburua izan da beti, Iruñeko jai batzorde bat osatzea, oain arte San Ferminetako maila erabiltzen zen, uste gu hori dela markoa, agian ez da horrela ditu behar, baina hori da beste kontu bat, baina bai San Ferminetako maila, oain arte, esen behintzate zuen orde eskatzen Iruñeko errealitatea, oain ireki da, faltako eragile asko, baina esan bezala, gehitzen ari dira. Eta, lortzen dugun behingoan, San Ferminetako mai hori erabakiak hartzeko aukera izatea. Oain ireki da, ordezkatzen du errealitatea. Baina ez da loteslea, hartzen diren erabakiek, gero zute derrigorrez edo ondoriorik. Filtroa pasatu behar du, udal gobernutik legeari daukenez. Eta zuek nahi duzue filtro hori gabeko edo hori izate erabakigune bat. Osongi, anitzak. Anistasuna esan bezala, alderdi ezberdinetatik egin dugu, anistasun kulturalari dagokionez, guk euskal kultura, noski, euskalarekin lotura du, baina baita ere ezin dugu ahaztu bestelako realitateari ire leioa irekin nahi diozue. Iruñan bizi den jatorri ezberdineko jende hori baita ere osatzen duela euskal kultura, eta hori San Ferminetako irudian islatu behar da nola baita ere. Orduan, aukera izan behar dute baita ere parte hartzeko egitaragoan, parte hartzeko antolakuntzan, de hecho badaude San Ferminetako mailan, badaude herrigunean, orduan, hori da, eta gero baita ere anistasun sexualari dagokionez, sexu identitate desberdinak baita ere, nolabait ere, goraipatu, bizibilizatu, agerian utzi, bestelako errealitatea daudela, eta, gutxitua dauden eragile hauek, lekua izan behar dute, bai. Osongi, eta bukatze aldera, kulturalak? Kulturalak, hori, agian anistasun kulturala baita ere hortikan bideratu dugu, baina kulturalari dagokionez batez ere, bertako kulturari ari gara, buruz ari gara, hori, dantzariak, bertsolariak, fanfarreak, trikitilariak. Euskal kulturak izan dezala tokia. Hoize, kalean egon behar du eta ardatza izan behar da San Ferminetan. Eta zuen zerrendatik behintzat, gero nik uste zu beste atzu zerrendatu dituzuela, baina nik hemen dauzkanen artean azkena ekologikoak. Ekologikoari, ikaragarria da San Ferminetan sortzen diren hondakinak, adibidez, ondakinen kudeak eta edalontzi berre erabilgarriak, materialak, alako kontuak, ez da? Guk edalontzi berre erabilgarriaren apostua egiten ari gara, udaletxearekin kanpaina eta negoziazioan ari gara, berlortzen dugun behingoan ez bakarrik herri eragilek erabiltzea, baizik eta taberna guztiak erabiltzea, datu bat, bakarrik esateagatik, San Ferminetan sortzen da, urte osoan sortzen diren 150 hondakinak. Ikaragarria, ondakinen 150. Orduan, 9 egunetan
justo urte osoko sortzea, hondakina sortzea guretzate eskua sartzeko argiago buelta eman bertzaiola horri ez da, hori ez da bat ere. Bai, horregatik esate dute, ekologikoari dagokionez, hondakinen kudeaketan, beraiek orain arte udalak egiten zuena San Fermietan bazen, esen bilketa selektiboa egiten, dena batera botatzen zen, alde zarreko bizilagunok ezin genuen birtziklatu. Eta horri begira ere, ez genuen ulertzen nolatan urte osoan zehar erabiltzen, eta nolabit ere ezitua gaude etxean hondakina bereizteko, eta San Fermietan heldu eta dena batera ez, eta ez genuen hori ulertzen. Orduan, horrekin ere ekarpena egin dugu. Horretaz aparte garraio publikoaren erabilera, mugikortasunari dagokionez, bizka bat denetarik, ez? Eta batez ere, gero, bertako produktuen erabilera, ekoizpen ekologikoak duten produktuak, lurraren lantze edo, ekologikoa, ez dakite, batez ere guretzat garrantzitsua da, bertako produktuei eta bertako kulturari auspoa ematea, bai? Toki zentralean egon behar du, eta, orain arte, San Fermietan ematen da kontsumo arduragabea leku guztietan, eta, behintzat, herri mugimendutik egin nahi dugun ekarpena, kontsumo arduratsuari begira, eta ekologikoari begira ere. Osongi, beraz, ardatzak aldatuta, tokia ere aldatuta, beste aurpegi batekin datoz San Ferminak, baina alare betiko esentziarekin. Bai, hori noski. Zuia da, arropa zuria eta zapigorria prestaldituzu. Oraindik ez, pasaren urtetik armairuan, baina hori beti dago hor eta edozein momentuan hartzeko prest bai. Osongi, beraz, eskerrik asko gurean izateagatik, gora Iruñean partartzen duen Gorka Izko, mila eskera saltzeagatik, eta ea datorren astean jada esaten dizueten zer pasako den herrigune hoiekin. Hala, espero dezagun, bai, mila eskera. Hori, azorte hon, eskerrik asko. Aio. 1, 2, 3, 4! Egiazko Nafarroa maite dugulako, metropoli erreala. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 948-0603-0. Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948-15-4-01 telefono zenbakian. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Aurten Irlandara. Best hizkuntzak atzerrian. Aurten ingelesa Irlandan. Argibideak bestidiomas.com. Burlatako Axular Kultura Elkartea, apirilaren 20an asteazkena, los 8000 son más que hielo y piedra, mujer y salud hitzaldia. Pakistanen iparraldean, Baltistan dago, munduko 6.000 metrotik gorako mendi gehienak dituen leku magikoa. Islaria, Batistan Fundazioko Txaro Otxandorena, Axular Kultura Elkartea. Metrópoli Forala.
Metropoli Foraleko auditorioa zabalduko dugu segidan musika klasikoari tarte berezia, Iruñeko Orfeoiko zuzendaria Igor Ijurra, egunon eta ongi etorri. Egunon. Trompetak nagusi entzuten ditut horratzean. Bai, hoxe da, Luis González, trompetista valentziarrak ateratako CD bat, duela 3 urte atera zuena, berak eskura eman zidan, duela aste batzuk, aste santua baino lehenago izan zen Iruñan, La Pamplonesa bandarekin elkarlanean, bera trompetista bakarlari bezala, oso kontzertu interesgarrian bertan izan nintzen, uste dut, aste santua baino 8-10 egun lehenago, larun batez egin zuten kontzertua, benetan interesgarria, eta diska hau eman zidan, aipatu zidan, zaila dela, gaur egunean diskak merkatuan jartzea, gero eta gutxiago saltzen dela, eta, aipatu zidan begira, guzti hauek konposizio berriak dira, trompeta eta pianoa, trompeta eta banda txiki bat, eta, ikusgarria. Benetan ikusgarria bere diskonen kalidadea, gustuak alde batera utzita, bera osona da, gaur egun Europako, ez bakarrik Espainia mailako baizik eta Europako trompetistarik hoberenetako bat, berak konzertgebau konzertgebau Amsterdameko orkesta munduko benetako bat denean jotzen du, gero Donostiko musikeneko konserbatorioan ere irakasle, jazz munduan aritzen da, beste ikastaro batzuk ere ematen aritzen da, beraz, punta-puntako trompetista izan genuen Iruñan, eta bera grabatutako obra, orain entzuten ari garena, Albergino Bar kompositore katalanarren obra bat da, 4 preludis del llum, 4 argizko preludioak, 4 zatiko obra da, eta hau eguerdiko argia izena du, bera trompeta jotzen da Pepe Gallego pianoan. Ikusten dugumen trompetaren soinu ederrori balio du hori, melodia ederretarako, ez? Orain bezala, edo arintasunetarako, ez? Eta zede berberean badira haunitz obra, badira 15-16 obra, eta bada beste konpositore uste du valentziarra dena, Juan Colomer, eta badu obra bat, alako izenburu xelebre batekin, Gestas de un don nadie izeneko, Gestas de un don nadie. Eta hemen, Luis Gonzálezek, bera trompetan, eta Spanish Brass Lure Metals, bada talde bat, metalezko talde bat, duela, nik uste eta 15 bat urte sortua, oso talde ona, eta elkartzen dira, eta Gestas de un don nadie honen, 3. zatia, orain eskainiko dugu, Cena Ligera. Badauka baitare xelebrea, izenburua, eta entzungo dugu, lehen pianoa eta trompeta, eta orain trompeta bakarraria, hemen trompeta bakarraria, eta metal taldean Spanish Brass Lure Metals. Hemen aipatzen ari ginen mikrofono itxian jazzarekin zer nolako harremana duen, ez? Musika honek, musika klasikoa da, baina ritmoak, harmoniak, hori, jazzarekin oso lotuak, eta, trompeta utzita, eta 21. mendeko musika utzita, 19. mendeko
musikara joko dugu, eta Franz Schubert kompositorearen gana. Hemen gutxitan jarri dudan musika mota bat jartzeko, eta hain zuzen ere liderra. Liderra zer da? Alemanez lider hitzak abestia erran nahi du, ez? 18. mende bukaeran eta 19. mendeko hasierako hamarkadetan abeslari bakarrari eta pianorako moldaketek sekulako parotasuna eta ospea lortu zuten, eta beste Franz Schubert Bienako kompositoreari esker. Beraz, esan dudan bezala, liderra, batez ere forma honetan, liderra abestu daiteke laukote batean, lider abestia. Garai batean, hasiera batean, abesti herrikoiak ziren, baina 18. mende bukaeran da 19. hasieran garai hortako alemaniar idazlerik, batez ere olerki idazleri nagusienak, iturri izan ziren, Beethoven, Schubert, Schumannek, beraiek sortutako melodiak ipintzeko, letra hoiei, hitz hoiei, maila handiko hitzak eta maila handiko musika. Eta batez ere Schubertek pianoak bakarrik ez du doinu harmoniarekin eusten, baizik eta pianoari bizi berri bat ematen dio, abeslariaren narrazioari kolore desberdinak gehitzen bai dizkio. Eta hemen, oraintxe entzungo dugu, Am Silvia, sopranoa Eli Ameling, Amerikarra, bere izan da Schuberten liderren abeslaririk behar bada oberena, soprano sokan, eta pianista Rudolf Jansen, 1987ko uztailak 2an, Massachusettseko Tanglebudeko festivalean, zuzeneko kontzertuan grabatua. Oso musika ederra, Am Silvia. Bueno, niretzako hau melodia ederra da, eta gaina pianoa ez bakarrik melodia,
eta sopranoa izugarria, begiz eta pianoan ora landu duen Schubertek, akordeak eskubiko eskuan, da behian bajoaren melodia kantabile bat, nolabait esateko kontrakantua egiten sopranoari, eta aipatzen nuena, ez? Zer nolako pianoaren moldaketak egiten zituen Schubertek, ez dela bakarrik akompainamentu huts bat, baizik eta pianoak baduela ere bere indarra eta bere garrantzia. Eta Schubert 1810-15 beste jauzi handi bat, 1970 urtetara, eta Rodion Shredin, hau da Soviet Batasuneko konpositore ia ofiziala, eta berak, obra asko dauzka, baina holako bitxikeri bat. Carmen opera hartu zuen, eta bertako melodiak, eta hoietan oinarriturik balet bat konposatu zuen, balet bat dantzatzeko. Eta balet hori nok mustu eta Kubako Balet Nazionalak mustu zuen Bolshoi teatroan, 80 hamarkadan, eta gero urrengo urtetan baita estatu batuetara eman zuten. Berak zer egiten du? Carmeneko melodiak hartu eta sokazko orkesta eta perkusiozko orkesta batetarako moldatu, eta, bitxia da, zerbait desberdina, ez denok ezagutzen ditugun melodiak, eta hemen, orain jarriko duguna Don José, operaren protagonista bateke La Fleur, bere ariaren zatia. Rodion Shredin, esan duzu? Shredin. Kompositore rusiarronek esan duzu, Carmen opera ezagunaren doinuak hartuta balet bat sortu zuela. Nik uste dut egun batean egin behar dugula Carmen obrari buruz, operari buruz. Saio berezi bat merezi du, ez da? Eginen dugu, gainera gauza kuriosoa dauzka. Bertan, Carmen hitoa menda, eta gero Don José, tenorra, hor bada, Amodia barruan, eta Don José Lizondokoa, eta kuriosidade handiak ditugu opera hartan, da behin egin dezakegu olako monografiko bat, Carmeni buruz gainera. Ni ez naiz oso opera zalea, baina 8 opera esaten badiate, hautatu itzazu, ez? 8 horietako batean noski dudarik gabe Carmen. Erredinen doinu horiekin, agurra, mila esker honitz gaur ere gurekin izateagatik, eta aurki gurekin izan nahi zaitugu berriz Iruñeko Orfeoiko zuzendari Igor Ijurra, mila esker honitz, nahi duzun arte ongi izan. Urren arte.
Irratia. Euskal Herria Irratia. Emititzeko lizentziarekin. The Jam talde mitikoaren eskutik Metropoli Foraleko pensatzeko txokoan sartuko gara segidan. Zer pentsatua eman beharko ligukete azkenaldian hartzen ari diren erabaki zenbaitek, azaltzen ari diren datu zenbaitek. Gorka Berezi hartuak azetaria, egunon. Egunon. Ordenagailua piztuko dugu segidan Eusko Jaurlaritzaren irekia izeneko atarira goaz. Iturri ofizialen arabera, herritarrak gobernuaren parte sentitzeko eta informazioa filtrori gabe jasotzeko sortutako gunea da. Emaitza zenbait inkesta bat ezagutu dugu irekia izeneko atariaren bitartez. Zer diote datu horiek? Zalaparta pixka bat eragin dute behintzat, astelenean asko aipatu zen sare sozialetan, hainbat mediotan ere albistea landu genuen, izan ere, diozun bezala Eusko Jaurlaritzaren komunikaziorako tresna den horretan, inkesta polemiko bat plazaratu da, 4 galdera ditu, eta galderetako bat irakurriko dut tonua zein den ulertze aldera, zita testuala da. Zer neurritan zaude ados edo desados esaldi honekin? Lanera etortzen diren atzerritarrak aldi batean langabezian gelditzen baldin badira, kanporatu egin beharko genituzke. Hori da, inkesta erantzun behar duenari planteatzen zaion gaietakoa, beste batzuk, etorkinen artean, etortzeko baimena zeini eman beharko litzaiokeen, eta antzeko gauza galdetzen dizkiote webgunea bisitatzen duenari, 4 galdera dira guztira, esan dugun moduan, eta ezaugarri amankomun badute, denek pertsona migranteak dauzkate erdigunean, eta itxura guztien arabera ez dirudi ikerketa egiteko asmoz egin direnik preseski, halakoetan erantzuna hain bideratuta ez da egoten, noizbait inkesta normal bat, ikertzeko asmoz egindako inkesta bat erantzun duenak ondo dakien bezala, Beraz, zein da helburua? Hor, hipotesien terrenoan sartzen gara, hipotesi baikorrak dio, ireki hau eguneko ardura uren baten hankasartzea izan dela hau, eta kutsu xenofoboa duten galdera hauek akats bat direla. Baina, beti eduki behar denez, hipotesi ezkor bat ere, eta kontuan edukita ze panorama bizi dugun Euskal Herria deitzen diogun lurralde eremu honetan, ni gogora etorri zait joan den astean Gipuzkoako Foru Aldundiak iragarritako beste neurri bat, hau da dirusarrerak bermatzeko laguntza kendu egingo duela, etorkinentzako dei efektua eragiten duelakoan, horrela argudiatu dute. Azkenean ikusten ari garena da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan behintzat, inmigranten kontrako iritzi giro bat sustatzeko tentaldia ez ote den gertatzen ari, noiz eta gainera, hauteskunde batzuk hortxe gertu dazkagunean. Ez dakit, erabaki puntualak dira bakarrik, edo hortik aratago zure ustez? Auskalo, impresioa da, zeozer sakonagoa ere badela, nik uste dut hor badagoela botu konservadore poltsa bat, alderdi batzuentzat oso tentagarria dena, eta horrek hildo batzuk hartzera eraman dituela alderdi politiko batzuk. Zentzu honetan, nabarmenduko nuke larunbat honetan Berria egunkarian Edoi Etxartek publikatu zuen artikulua, badakit baten batik gogorra egin zaiola EAJ eta boto xenofoboaren kontua lotzea,
Eta, bueno, ez dut esango gauza oso ohikoa izan denik Euskal Herrian azken urteetan, baina gogoratuko nuke Sestaoko kasua hor dagoela demostratzeko boterea jokoan egon denean eta balantza esorekatzeko balio duenean, kolektibo ahulenak seinalatzeko tentaldia handia dela zenbaitentzat, eta kasu hartan Sestaokoan adibidez, EAJak baliatu egin zuela udala gehiengo handiz lortzeko, ezta. Euskal Autonomia Erkidegoaz ari zara bereziki, Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Aldundiak hartutako zenbait erabakiren inguruan gogoeta eginez, Nafarroan gurean iruditzen zaizu egoera antzekoa dela, erabakiek ere hortik jo dezaketela aurrerantzean? Ez nuke esango, iruditzen zait, ikusten ari garela beste behin ere nola Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa erritmo diferenteetan ari direla, edo behintzat eztabaida diferenteetan ari direla aurrera egiten, ez? Irudipena daukat, Nafarroan azken urteetan lan handia egin dela, hain zuzen ere, UPN ordezkatzen zuen eskuin atzerakoi eta, zergatik ez esan hitz horiekin, karka hori nolabait kentzeko eta beraz, aldaketaren inguruan dabiltzan indarren artean, nik behintzat, eta beti ere, hau Gipuzkoako korner batetik egindako gogoeta da, baina ez dut ikusten aldaketa indar horien artean adibidez onelako tentaldirik. Ez da uste dut bestelako egoera bizi dugula Euskal Autonomia Erkidegoan botere lehia beste modu batera konfiguratu dela, eta horren barruan seguruena gizarte eztabaidak beste enfoke bat hartu duela, eta beraz aukera ematen duela hain zuzen ere eskubirako biratze hori nabarmenagoa izan dadin. Eta diskurso horretan, eztabaida horretan, polemika horretan, zer dago egiatik, zer da egia berdaderoa? Egiatik gutxi, impresioa da, immigrazioa zari garen bitartean ez garelari beste gauza batzu. Ez Gipuzkoako kasuan, ez gara hitz egiten Panamako paperez, ez gara hitz egiten Gipuzkoako Foru Aldundiak realari barkatu zizkion milioiez, eta ez gara hitz egiten, ikertzen ari ez garelako seguruena, handik eta hemendik egongo diren beste hainbat eskandaluri buruz. Batez ere ez gara hitz egiten nahi dugun gizarte ereduaz, ez da horren inguruko eztabaida serio hori planteatzen ari, eta impresioa da low cost politiken garaiba bizi dugula, hain zuzen low cost diren langileen kontra egiteko argudio merkeak erabiliz. Eta egiatik, gutxi, hor, atzo tertulia interesgarria izan zuten sosarrazakeriako kide batek eta ikuspegi immigrazioaren inguruko ikertegiko kide batek Arrosa Sareko Zebrabide erratsaioan, eta bertan ondo nabarmendu zuten moduan, adibidez Gipuzkoako kasuan, diru sarrerak bermatzeko laguntzek eta ez dute, eta hori erakutsi dago, ez dute sortzen dei efekturik. Etorkinek leku batera edo bestera lanera joate erabakitzen dutenean, leku horretako lan merkatuaren arabera erabakitzen dute, eta erabakia zaila da bestela ere, deno dakigu hemen ez dela neurri erraza, eta ez dela erabaki erraza, zure bizizaren lekua ustea, beste norabait bizitzeko aukera hobeen bila joateko, ez? Baina, berriz diot, prestazio sozialak ez dira hor faktore determinante bat. Beraz, gezur baten gainean antolatzen ari den diskurso bat sumatzen dut nik. Eta gezur horren inguruan berriz ere hitz egin beharko dugu. Mi esker honitz gaur ere gurekin izateagatik, Gorka Berezartua kazetaria, jo eta ongi izan. Mi esker zoi, ondo zoi. Agur. Bagoa zentzule, Goiz Urdina eta Garbia zena odeitu egin zaigu, gris kolorean nagusitu zaigu, ikusiko dugu berriz ere altxatzen ote duen. Aio eta ongizan ordu bat aterrietan informatiboa berriz ere bihar zeharkatuko dugu Metropoli Forala. Aio eta ongizan euskalherriirratia.eus fmko 91.4 oraingoz. Aio.
Goizeko 11 dira.